etorri naiz frontoi batera. Nola? Nire lehen aldia da. Etzara frontoi batean egon. Ez. Ai, ama. Nola jokatzen da? Ikusten duzu pareta hori? Hori? Bai. Hori frontisa da. Ados? Pilota eskuarekin jo eta frontisera bota behar da. Eta paretako zenbaki horiek? Sakea egiteko. Eta nola egiten da sakea? Frontisa jo ondoren, 4 eta 7 zenbakien artean egin behar du botea pilotak. Tarte horretan? Hori da. Eta hori markagailua da. Kolore gorri eta urdinekoa. Bai. Pilotari bakoitzaren tantoak zenbatzen ditu. Eta nola egiten da tanto bat? Tira, pilotak lurrean 2 bote egiten baditu, tantoa da. Eta noiz bukatzen da partida bat? 22 tanto egin behar dira? Hori da. Orduan, listo? Zer? Zu bai inusentea, badakit pilotan jokatzen.